Iaz, Fermin Leizaola etnografo eta ikertzaileari eman bazioten, 2. Gipuzkoako ondare saria, Juan Garmendia Larrañaga euskal etnologo eta historialariak jaso du. Ekainaren 22an egin zuten Gipuzkoako Foru Aldundian ondare arloan egindako lanaren errekonozimendu ekitaldia. Niretzat ondare sari hau ustegabeko gauza izan da. Ustegabeko gauz pozgarria benetan. Kultura alorreko jendea, tartean Ricardo Ugarte, Nestor Basterretxea, Fermin Leizaola bera, Xabier Mendiguren, Xabier Telleria, Juan Mari Torrealdai eta beste hainbat, eta sarituaren familiakoak eta lagunak tartean zirela egin zuten ekitaldi hunkigarria. Sari guztiak ordea dute balorea eta balioa. Batzuetan balore zientifikoa, bestetan herrikoia. Badira baita ere balore ekonomikoa dutenak eta sentimendu goxoarekin ematen direnak ere. Balore horiek guztiak ditu gaur zuri ematen dizugun sari honek. Azpimarratu zituen gainera Juan Garmendia Larrañagaren merituak. Langile aparta, lagunen lagun, Euskal Herriaren eta euskeraren maitale, eta eskuzabala zure lanaren lagapena doainik gaurko eta biharko gizakiari ematen diozulako. Etnografoa, antropologoa, historiagilea, hizkuntzalaria, folklorezalea, Juan Garmendia Larrañagaren ibilbidea guztiz emankorra eta aberatsa izan da. Mila 1926ko uztailaren 12an jaio zen Juan Garmendia Larrañaga Tolosan. 1988an herriko seme kutxun izendatu zuten eta urte berean eusko ikaskuntzak kurrikulum onena saria eman zion. 2002an Euskaltzaindiak ohorezko euskaltzain izendatu zuen. Eusko ikaskuntzaren eta Juan Garmendia Larrañagaren artean 2004an izenpeturiko hitzarmenaren bitartez, Juan Garmendia Larrañagaren lana Eusko Media Fundazioaren bitartez Euskarri digitalean eta mundu zabalari eskaintzen zaio. Euskal etnologo eta historialari autodidakta honen lanen bilduma osoa, sekulako ekarpena da euskal kulturarentzat. Izan ere 53 liburu monografiko eta 100 artikulu mamitsu dira web orri honetan aurkitu daitezkeenak. Udako eta neguko solstizioetako festak, erronkariko bailara, artisautza, mitoak eta legendak, inauteriak, medikuntza herrikoia, hileta errituak edota euskal lexiko etnografikoa aztertu ditu 60 urte luzeetan barrena. Ez zara ibaiaren ertzetik ibili, busti gabe. Zu busti egin zara, gure historia ezagutu erazi diguzu eta erraz galdu daiteken historia batipat. Gipuzkoako Foru Aldundiaren artxiboan, zure herrian, Tolosan, zenbat ordu pasatu dituzu. Paperak irakurri, notak hartu, han eta hemen jasotako testigantzak baieztatu eta osatu, zenbat isileko lan. Epaimaiaren ustez, etnografo eta historialariak bere lanagatik, egindako lanean autodidakta izateagatik eta bere eskuzabaltasunagatik merezi izan du saria. Gainera, desagertzear zegoen mundu bat jaso eta etorkizuneko belaunaldia irakusteko izan duen ikuspegi aurrerakoia ere baloratu du. Artxiboetan, zuk elkarrizketatu dituzun hainbat eta hainbat pertsonetan izan duzu zuk iturri zaharra.
baina jakin duzu gaurko bizitzeko moldearekin ikusten eta beti berria den ura eskura ipini diguzu. Juan Garmendia Larrañagak ekitaldian eskertu zituen bidelagun izandakoak ere, tartean Gipuzkoako Foru Aldundia. Arte maila zabalaren barnean, idazlanetan edo ikerketan urtean zehar han-hemenka mugitu geranok, maiz izan dugu alboko laguntzaile bezala ari bat, mea edo lodila, gure Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, behin baino gehiagoetan, askotan ikerlariaren pausoak diputazioaren itzalean egin dira. Juan Garmendia Larrañaga, jauna, zorionak. Zoriona, Juanito, eta mila esker. Eskerrik asko, ondare bigarren sari hau merezi izateko azken 60 urtetan egin duzun lan oparoarengatik. Gipuzkoako eta Euskal Herri osoko gizartearentzat eredu izateagatik baita ere. Euskal kulturarekin konpromiso paregabea erakusteagatik.